Kaixo, nire izena Ainoa da eta ikastolako ikasle ohia naiz. Denbora pasata ikastolari buruz daukadan ikuspuntua aldatzen joan da. Orain ez naiz ikaslea, baina bai ikastolako bi seme-alaben ama, eta gure ikastolak bete behar dituen beharrak ezberdinak direla konturatu naiz. Oier, gure seme handiena jaio zenean, konturatu ginen, txikia zenean ez geniola kasu handirik egite bera sentitzen zuenari, pentsatzen bai genuen ez zuela ulertzen eta etxera iristean beste lehentasun batzuk baitzeuden. Hau da, etxeko lanak egitea, lastero eratzea eta bar. Dena den, norberaren garapenean, heziketa emozionala garrantzia handia duela uste dugu, beste gauzen artean, elkar ezagutzea, bere zailtasunak zeintzuk diren jakitea, haien beldurrak ezagutzea, ez esaten jakitea, beste gauzen artean, importantzia handia duela uste bai dugu. Azkenik, heziketa laguntza prozesu bat da, eta horretan ezinbestekoa da bai familia, bai ikastola elkarrekin bat egitea. Zorionez, nire ikuspuntutik esan dezaket ikastolak aurrera pausoak ematen ari dituela. Aurreko ikasturtean Letizia Garcés eta Aser Sesmaren eskutik ikastolako familiak heziketa emozionalari buruzko tailerrak edukitzeko aukera izan genuen, eta gure seme-alabek ere kaeruk antolatzen dituen ekintzekin. Nire ustez, heziketa emozionala ikasgelara modu argiago batean eramatea garrantzitsua da, ikastolan orain lantzen ari denaren osagarri bezala. Bide batez, gure irakasleak zaintzeko eta hauek gure seme-alabak zaintzeko ere. Ez da erraza eta denbora behar da, baina ez dut zalantzarik hori dela bidea, eta pozik nago ikusten ikastolak horretan ari dela. Mila esker.